Nik 2048an pozarren emango nuken albistea da nazioarteko lan erakundea desagertu dela eta maiatzaren bata ez dela gehiago ospatzen. Gizateriak soldatapeko lanaren ziklo historikoa itxitzat eman duelako. Baina bueno, egia esan, nik eman baino nahiago nuke beste norbaitek emango balu, nik gustu irakurriko nuke. Te dira Israel sortu zenetik eta gaur palestinarrek eta israeldarrek bake itun berria sinatu dute. Israelek Palestina estatutzat onartuko du eta Jerusalem ekialdea izango da palestinarren hiriburua. Nik Aitziber Garmendiak 2048an hiru albiste entzun nahiko nituzke. Batetik, emakume eta gizonezkoen arteko eskubideak behinkoz berdinak direla. Bestetik eskatzen hasita, tsunami bat iritsi dela eta Zaldibik playa daukela. Eta bukatzeko, Zaldibiko nesken arrantaldeak federatzea lortu dula. Haupa, eta irakurri nahiko nikizke guain arte bezala papelean. Aio! 2048an gustatuko litzaidake iragartzea, 2018an patera batean Libiatik Italiara iritsi den neskato bat Italiako lehen ministro izendatu dutela, eta ez derrigorrean lehen ministro bihurtu behar delako, baizik eta metafora bezala ederra izango delako ikustea, italiarrak gai izan direla gero eta indartsuagoa den neofasismoari aurre egiteko. 2048. Urtean ere informazioa boterea izango da. Eta batez ere askatasuna. Ez dakit ezin dut imaginatu zein bidetatik eta zein formatutan jasoko dugun informazioa, baina denen gainetik berriak euskaraz jaso nahi nituzke. Esate baterako, ondorengo. 2048. Urteko Euskal Herriko Bertsolari Txapelketa nagusiko finalean, sekulako kazetari andana etorri da atzerritik. Esaterako Frantziatik, Espainiatik eta Kataluniatik. Opa, Maialen. Zer? Ondo, zer zau ziten? Hamen notizei behira. Zeran uste duzun 2048an jasoko dugu zela lista? Ba, betxu. Honi botei izakatute. Beste jaso gureko zen duen. Ba, herriko albiztik. Nongoak? Jasotzin, nahiko nitu. Markineko. Markinekoak guztonetik. Ba, hori da. Oso, ondo. Kaixo, hemen ator ba, gaurko menu berezi honekin. Hau da, baina nik gaur benetan zerbait berezien nahi dut. Hauxe da, gure altxorra. Goierriko, tomatea. Beti, izan da preziatua. Baina gaur egun, hau baino gauza hobeagorik ez duzu topatuko. Hone egin den hori. 2048an eman nahi nuken albistea da Urolako trena berriz martxan jarriko dutela kendu zuteneko 60. Urteurrenean. Eta nola nahiko nukeen eman? Ba, irriparretxu, albiste bikaina da eta. Ah, eta jakin nahiko nukeen albiste bat ere bai, Latinoamerikan injustizia oro desagerrarazi dutela. 2048. Urtea da, Errepublika Feministen mundu mailako batzarra bilduko da, eta batzorde desberdinek aurrera begira hartuko dituzten erabakien inguruan jaso nahiko nituzke albisteak, edonon ireki dezakedan hiru dimentsiotako espazio virtual batean. 2048an gustatuko litzaiake irakurtzea hemen, larrua zalean jasoko itegun txioietako batean, euskararen ezagutza erabatekoa dela, ja ez dela euskararen auziei buruz hitz egiten baizik eta euskaraz hitz egiten dela, eta amaitu dela euskalkien eta euskara batuaren arteko gerra hori. Orain gerra nola bukatuan jakiteko 30 urte. Itxoin beharko dugu. Albiste, ba, azken euskal herritar erdalduna, azkenik, euskaldundu egin dela, eta nola, ba, osasun arrazoiengatik paper formatuan, eta berriaren bidez, jakin. 2048. Urtean pentsatzen dut erabiltzen jarraituko ditu dela edabideen eta aldizkari espezializatuen atari digitalak, eta ordurako gustatuko litzaidake irakurtzea, munduaren beroketa globala amaitu egiten dela, edo eten egiten dela, eta albizori irakurtzea oraindik ere egunkarien ale fizikoetako batean, zergatik ez. Nere aldetik, 2048an jaso nahiko nuken albistea da Euskal Herria independente dela,
eta buru jabe eta bere etorkizuna erabaki dezaken herri bat dela, zoinetan zazpi lurraldeak errespetatuak diren eta euskara bizi den. Eta bestetik, ba, nola gustatuko litzaidaken jasotzea albiste hori, albalitz eta bizi balitz oraindik paperean, albistea ikusi eta eskuzunkitu alizateko. 2048an irakurri nahiko nuken berria da, bueno, lehenago nahiko nuke, baina aseguratuko dugu 2048erako, Bilbon aldaketa politikoa gertatu dela, horrek esan nahiko lukelako, Euskal Herria ere gertuago legokela herri feminista euskaldun eta justuago bat izatetik. Nik 2048an irakurri nahiko nuke euskarazko sortzaileen lan baldintzak duin bilakatu zireneko 20. urte aurrena nola ospatzen den. Hau dena noski Euskal Estatu Feminista independente batean. Eta nola irakurri nahiko nuken? Ba, pentsatzen dut bigarren arrakala digitala superatu ez dugunok, ba, paperean irakurriko nuke oraindik ere. Aldaketa klimatikoa zein erritmotan doan ikusita, gustatuko litzaidakeen titularra hau da. Hemen gaude, bizirik oraino.